Zatoz lasai. Zer moduz? Ongi etorri, Ongi, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri etortzeatik. Eseri lasai. Eskerrik asko. Artxe. Agenda horretan lekutxo bat egiteagatik, benetan biziki Nik estimatzen dizu. denbora asko daukat. Bai. Bai, denbora asko daukazu. Bai, Zer modu zaude? Zer modu sentitzen zara orain? Bueno, orain pizkat daukat trokanteritis eta fastitis plantar nahiko larri baina ondo. Oso, ongi, Perro Miguel, zure kurrikuluma aipatzen hasiko baldin bagina hemen arratsalde oso bat pasatu beharko genuke. Dut uste. Aipatuko dugu azkena Madrilgo Unibertsitate Autonomoak eman dizula nolabait ere honoris causa izendatu zaituela, ezta? Zer nolako esanahia dauka zuretzat horrek? No, niretzako pozgarria da, besteak onartzen dutela nik egiten dudana. Eta gainera autonoma hori, unibertsitate hori fizikarloan da munduko onenen artean. Eta pozgarria izan lagun asko ditut eta gustora egon nintzen. Eta zuk egin duzun ibilbideagatik, zientzia munduan egin duzun bide horregatik, zure aitortza ere mundu mailan lortu duzu, Pedro Miguel. Nola iritsi da izabako mutiko bat zientziarekin afizio hori izatera edo zientziarekin maite mintzera? Beti irakasle onak izan nituen nire ama tarta, eta gauza asko gustatzen zitzaizkidan, bai historia, bai literatura. Nik ez nuen zientziarekiko gina hori hasieratik euki, baizik gero eginez eta maitatzen. Gero eta ezagutu, gero eta maite. Eta baina matematikaz ere egin nezaken edo historia da ere bai, baina orain argi daukat oso aukera ona izan zela, zeren natura ulertzeko bide bat ematen dizu fizikak, eta fizika ez da bakarrik gauza teknika bat. Fizika da gure kulturaren zutabea handienetakoa, zientzia bezala. Orduan horregatik beti hitz egiten dut humanismoari buruz. Zientziako humanismoa eta letrerako humanismoa. Ez zait gustatzen zientzia eta humanidades bereiztasun hori egitea. Uste dut kaltegarria dela ezagutza aurreratzeko. Horrek, biak uztartze horrek, mundu ikuskera aberatsa emango dizu, ezta? Bueno, bai. Eta biak uztartze hori dala konturatzea ere onuragarria guztientzat. Momentu honetan, gustora, ezta? Gustora sentitzen zara, momentu honetan, saria jaso horretan. Trokanteritis kenduta, bai. Baina honoris causa ere, bai? Honoris causa, bai. Pedro Gustora egon nintzen, eta bai. Pedro Miguel, Nafarroako Unibertsitatean lizentziatu zinen zu, eta ondoren beka jaso zenuen Cambridgeko Unibertsitatera joateko. Bai. Nola gogoratzen dituzu bertako ikasle garaiak? Oso gustora, oso zoriontsua izan nintzenan. Porque Cambridge da, betik joan nahi nuen Cambridgera zeren, niretzako beti gustatu izan zait fizikaren edo zientziaren historia, eta hango fizika departamentoak Cavendish Laboratory deitzen denura, han aurkitu zen elektroia, bai? neutroia, DNA-aren eliz bikoitza ere han aurkitu zen, orduan historia dela, fizikaren historia da, eta hango giroa, kolez, batez ere oso askatasun handia, egiteko nahi duzuna, eta ez bakarrik ikasi nituen gauzengatik, baizik han ikasi nuen ere gauzak egiteko era ezberdin bat. Eta hori egin nahi izan dut beti hemen eta Donostia International Physics Center eta Nanogune, gauzak egiteko era ezberdina, ez burokratikoa, askatasuna, eta hori. Physics Centerra aipatu duzu, 25 urte badira, hura sortu zela. Nola izan ziren hasierak? Nola gogoratzen dituzu hasiera horiek? Ez ziren errazak izango, ez da? Ez ziren izan bestek pentsa zezaketen bezain gogorrak, baina ez, nik beti nire jendeari eta nirekin ibiletako eta lana egin dutenari esaten nioanean
zer nuen burua beti pensatzen zuten amets nengoela, edo ero nengoela. Baina lortu dugu pentsatzen genuen, baina askoz gehiago, eta ni beti Donostian sartzen naizenean, eta Nanogune ikusten dudanean, Nanogune ere DIPC-tik sortu zen, nire ikasle batek zuzentzen du, Txema Pitarke, eta gero ikusten dudanean DIPC ere, harro sentitzen naiz, posik eta harro. Pedro Miguel, esan duzu ez da, agian batzuek pentsatuko zutela erotuta zeundetela, eta agian batzuk pentsatuko dute, ara, mugikorra jotzen. Lasai. Lasai, Pedro Miguel. Nik beti pensaten dut besterik gertatzen zean, ze tontuak, eta orain niri gertatzen. Tranquil, lasai. Gero deituko diogu, ez da? Nire arreba da. Azure arreba. Deituko diogu gero. Gero deituko dizu. Goraintziak arrebari. Pedro Miguel, esaten ari ginen, ez da, agian jende batek pentsatuko du erotuta zaudela, edo erotuta zeundela, mundu mailako unibertsitate honenetan zenbiltzan, eta zuk erabaki zenuen Euskal Herrira bueltatzea. Zergatik? Baina 7 urte gonta gero, beste unibertsitatean ni izan naiz batez ere Cambridgeen, lehen ikasle bezala, gero irakasle bezala, baina gero ere Oak Ridge National Lab, eta Suedian, eta Kopenhagen, toki askotan izan naiz, eta oso onuragarria da ikertzaile batentzat beste tokietan egiteko, ez bakarrik esan dudanean gauzak berriak, baizik egiteko erak ezberdinak ikasteko, baina gero bueltatu, bai, niri normala iruditzen zait hori, netzako raroena izango zen ez etortzea, nora joan. Izango litzateke jakintza, ezta, kanpoan ikasitako jakintza hori sustraietara ekartzeko modu bat, ezta? Bai, bueno, ez bakarrik hori, jakintza toki askotan egiten da, eta guk Euskaldunak eta gure herria, gure nazioa, ere parte hartu behar zen, elkartasunagatik jakintza sortzen, eta hori egin nahi nuen, eta hori egiten saiatu nuen ni Eusko Jaurlaritzan, eta orain lortu da, orain Euskal Herrian badago zientziaren mapan, bere neurri txikian, baino kalitatea handiarekin ere. Eta Pedro Miguel, zuk nolabait ere oinarriak jarri dituzu, ezta? Hemen zientzialari gazteei, bultzada bat emateko, laguntzeko, hori da zure pasioetako bat? Ez nik bakarrik, jende asko, eta batez ere nire haien artean nirekin ikasitako eta ibiletako beste asko. Aipatu izan dut Nanogune, DIPC orain Ricardo Díez Muñoz da zuzendaria, bera ere Berkeley egondakoa, eta baita ere Material Physics Center, Daniel Sánchez Portal, Illinois egondakoa, eta hori egin dugu, ez hartu zait galda. Gaztei, ez da laguntzea, gaztei pasioa. Bai, nik uste dut, beti izan nuen hori Madriden nire diskursoan. Nire ustez, politika zientifikaren onena da aukerak sortu gure sortzaileak diren gure gazteentzat. Hori egiten ez baldin bada, ez da bakarrik injustizia soziala, baizik erdea esaten dena despilfarro ekonomiko. Eta gazteengana ez ezik, zientzia bera herritarrengana gerturatzeko asmo horretan, antolatzen dituzu oso ekimen interesgarriak, Passion for Knowledge da horietako bat. Konta iguzu, zer da Passion for Knowledge? Passion for Knowledge ez da Passion for Science, aukeratu genuen knowledge, ez science. Bueno, zientzia batez ere da sormen bat, sorkuntza bat, eta beste adarrak bezala, beste kulturako adarrak bezala, literatura edo bertsolaritza, eta gizarteak hori ondo ulertzea onuragarria da gizarteentzat, zeren erabakitzeko bideak irekitzen ditu eta gauzak hobe aztertzeko bideak irekitzen ditu, orduan onuragarria da. Eta niretzako beti argi izan dut, Donostia izan behar dela zientziaren hiri bat. Baina ez bakarrik zientziaren hiri bat,
zientzia egiten den tokian zentsuan baizik, zientzian hirian dagoen toki bat ere. Eta Passion for Knowledge, Irudiak, ez da? anaia. Bai. Anaia, bai, asko miretzen ditut bertsolariak, eta beti izan dut, nik uste dut sormena berezi bat dute, eta nik miresten dut, behin batean goratzen naiz, esan nuen hori irratian, eta hurrengo elkarrizketan jarri zidaten egainak erantzuna, jakin zazu mirespen hori elkarrekikoa dela, eta nola ez mirestu, esaterako zure anaia sua gaia hartuta, Maialen Lujanbiorekin finalean, zu horren dantzan gabiltza, edo zu hori da bersolaritza, edo Maialen sua da bi begiradek sortzen dutena. Homoabilizena. Hor egin zuen teoria guztia, ezta? Bertso batean sartu zuen. Hori miresten dut, nola laburtzen dute idea bat, momentu bat, eta zein berezi, eta hori miresten dut. Baita ere, Madriden, orain dela 3 aste, nire diskursoan, eskertu edo goratu izan nituen nire gurasoak, eta Amurizaren berso bat moldatuz, nahiago nuke edo zer baino hemen bizirik baleude, hemen bizirik balego bera aitari botazion bersoa hartuta. Pedro Miguel, bertsolari eta zari garela eta Passion for Knowledge buruz ari ginen izketan, ez da? Zuk bertsolariak eramaten dituzu, behin baino gehiagotan eraman dituzu, parean egoten dira munduko zientzialariak, ez da? Zuk pasioz begiratzen diezu bertsolariei, baina besteek zer diote? Lehenko harrituta, hasieran pentsatzen dute, hau Euskaldun asko beti begiratzen diote bere buruari, baina gero ikusi ezkero eta ulertezkero miresleak bihurtzen diren. Eta behin batean egin genuen Nobel sari batek aurkezten du gai bat eta gero berso bat dator. Beste egun batean egin genuen sormen prozesu hori haiek nola egiten dute eta oso asko gustatzen zaie, bai, miresten dute. Jarraituko dugu egiten nik agintzen dudan bitartean. Bueno, eta bertsolaritzaz gain artearekiko eta kulturarekiko afizioa eta benetan miresmena ere sentitzen duzu, zerbaitegatik zara Jakiunde Akademiako sortzaile eta orezko presidente. Zertan ari da orain Jakiunde? Orezko presidente izaten hasten zeranean, behar bada bukaera laster datorrela esan nahi du. Ez du horretan pentsatuko, Pedro Miguel, ez horixe? Bai, gustora, nik uste dut Jakiunde herri bat, nazio bat, akademia bat. Eta gu txikiak era akademia asko izateko, zeren maila altua izan behar bezala jarri izan nahi baldin bat dugu. Orduan, gainera, gaurko problemak munduan ikuspegi askotatik heldu behar zaie eta oso ondo da askotako eremuak hartu emanetan izatea, eta ondo doa, oso ondo joan da, ni izan nintzen lehenga, gero Jesus Mari Ugalde izan zuen kimitarra, eta orain rektorea izan dakoa Iñako Pérez Iglesias. Irudi ederrak, Bai, hau Jakiunde, bai, Gipuzkoako diputazioa. Retegik ere, Javier Retegi ere zer esan handi izan zuen Jakiundenen sorretan, zeren bera bultzatu zuen eta egin zuen, bueno, han. Pedro Miguel, Euskarari buruz ere hitz egin nahi dugu zurekin. Izan ere, zu izan zinen Carlos Garaikoetxearen garaian, izan zinen sailburu, Jaurlaritzan, ez da? Kultura eta hezkuntza. Hezkuntza hasieran, unibertsitate eta gero, hezkuntza eta kultura eta bozera maile. Eta Euskararen legea ateratzen uten aurrera. Bai, lege garrantzitsua. Nik egin nuen diskursoa eta bai. Han oso garbi geneukan zer egin behar genuen. Irmotasuna printzipiotan eta malgutasuna aplikazioetan. Norbaitek bizi nahi baldin bazuen euskeraz,
aukera guztiak izan behar zuela. Inork ez zuela, orduan, berak aukeratzen du ze hizkuntzatan bizi, eta debereak eta guk lan egin behar dugu aukera guztiak, eta ez genuen bukatuko esan nuen, aukera guztiak euskaraz bizi nahi duena izan ditzan arte. Euskararen normalizazioaren aldeko bide hori defendatu zenuten. Baina beti ere izan nuen eta argi izan dut, euskara ez duela aurrera egingo lege gau edo hori esaten dutelako bakarrik. Behar dugu, euskaldunak behar dugu euskaldun izaten jarraitzeko gogoa. Euskal Herria izaten jarraitzeko gogoa. Hori gabe ez dugu aurrera egingo lege gau edo hori esaten dutelako. Legeak beharrezkoak dira, baina ez dira nahikoak. Ezin bestekoa da grina hori herri bat izaten jarraitzeko gogoa. Pedro Miguel, gaur egun, distantzia pixka batetik, nola ikusten duzu euskararen egoera? Nik uste dut beti izan, pensatu izan dut, publikoan edo ezkorra izatea antzua dela. Baina kezkak baitu batez ere erabila ez da. Eta niretzat momentu honetan erronka handienetako bat da mundu digitala irabaztea. Aukera digitalak eta kalitatezko aukerak sortzea gure jendea, gure gazteak euskaraz bizitzeko, baino mundu digitalean ere izan behar dute. Hori da niretzako erronka handienetako bat eta gero erabila, baino having said that, ingeles esaten dena, hau esana. Nik uste dut aurrera handia eta egin duela euskarak elkarte autonomoan. Iparraldean gertatzen ari da edo gertatu izan da batez ere begiratzea besterik ez dago edo Nafarroan. Orduan nik uste dut euskararen legea eta estatutuak mesede handia egin diola euskarari.